Fidel Mora a la guitarra. Iepa! Ieu! A ber, check, bat bi. Gabon, aitze zai, baina kamara pixka tildazio, Bai. Abaren buelta txalan, Poliki doia. ez zehoz iriki aldeko. Jo, aber aldutza Lasai. bajau kalidadia geisha bain dinok. Lasai. Direktoko kontuek. Teknologia. Digital versus analógico. Ja, igual egun ematen egin berko Ostras. gitar dizketan bat en persona. Igual egun ematen nahiko nian egin. Oinarte danak online izan ditu. Podcastekin asko erugaten da hori. Ja, baina... Poliki doia, hau, Txoin, proba bengot desentxufau eta entxufau, entzungo duzun ere superabotza, baina igual irudixa ez. Lasai. Vieja confiable. Bitxertin hori podcastana, klaro, nik leku bat etzaukeat podcasta etxiko, izan berko nian portatilta guzti, ensaio lokaleta edo dana dalako lekura. Baina berez, momentuz nahiko komodo natxio baita formatu honekin. Bakoitzek geure txingatxaude, geure komodidade danakin, eta atzioken gezkire. Bai. Joder, macho, ze poliki. Agarra, venga. Si no tipini 480, nao. Venga, bazito horrek eta. 480. Betxu, ya está. Ya está, oi bai. Aupa. A ver, Bueno, toca madera. Igual azkarre egitzen dira, toka madera, baina igual azkarre egitzen dira, A ver. Bueno, azteko bi kantu hauetan 50 urteko bidaia ehar bat india, ez dik ematen, baina Euskal Herri mailan nola gauza hain setenteroik usteat ez dela atxu, igual neuen aukelako sartu mundu hortan asko, baina oso setentero, ez, movida guztia. Bai, jo, nik begisa esan da honen aurretik, igual banda txikiren bat edo igual hasieran hasi zian akolako zeu zeitzen eta, baina jagola nahin progi, ez da asko entzuten. Igual Bartzelona aldian eta bai. Ez que ja ez tekestare musikie beha bakarri, baizik eta estetikie, ahotsak, en plan danadek, hori, emateik LSD pixket janda, hola, kontzertu ikusten nahi ezen momentu bertan, ez? Bai, flashback handi bat, Horiek. Flashback kolektibo bat publiko dana. Horiek. Bueno, hau pixket hori komentatzeko, kurioso irutze ziteken gauzeak. Baina, hasi aurretik pixkat betiko gitarrizketan dinamikakin, hobeto esan da, betiko gitarrizketan dinamikakin azteko, beti hasieran eskatze jatenaek pixkat eure burua aurkeztie, pixket hori nondik atorren, noiztik abeien musika mundun, eta, hori ja euk kontau nahi diguken beste. Aha, bale. Ni Eibartxarra nahi, hasi nintzen 10 urtekin bestak izugura zuen kontu hauek, ez dakizein gitarra klasetara doia eta dabe superposik. Nahi ustu probauta? Venga. Eta junintzen ara hemen Usteka Maria, batzutan hiltzek, baina, behintzat entzutean bitartean elkarrizketa segi igualko jau, así que ez da hilarritu. Bai, hemen zeuan akademia batera junintzen musikum deitzen zen, eta irakasle bat zeuan orduan, ez dakiz zan bere izena, baina zan flamenko tipo bat, eta Monsostan olan gitarra espainola bat, eta hartu neban olan aldrebes. ¿Qué eres, zurdo? No, pues cógela, dale la vuelta, tal, eta lehenengo egun olako shuffle moduko bat, eta urten nintzen, eta ostras, biadot gitarra bat, datorren asterako, etxian jo biot, que guapo, ez dakiz zer, eta hori, 10 urtekin hasi, eta ja 12 urte izan zen, ja, tipo ermitaino etxian sartuta, asteburuak, aste egunak bebai, edozein momentu hor, gitarrekin orduak, tipo obsesion. Eta akademia hontatik
sortu zan lehengo jendiakin joteko aukera, eta zian, egarko beste bi, ni baino nauzisa, nintzuen 13 eta eurek 17 edo. Eta, venga, JK, Sutagar, Metallica, Otra Noche, klasiko haundixak, eta hasi ginen akademia hortatik joten, eta gero gaztetxian emon genitxuen ensaio edo lagunekin juntau eta patxangeo, ez? Bai. Eta bueno, gero ja urtia pasau zian, jam sesionetara juten eta hostiak hartzen mundu guztia bezala. Bai. Eta masei amazazpikin hasi nintzen berbena erromerixa baten joten, justo gaztetxeko jendiakin, gehi Eibarko beste musikero batzukin, Eibar Elgoibar, eta bueno, ja hogeta 18 urtekin edo ja lehenengo kantuak idazten hasi, 19 urtekin hasi ginen ja... Ostra, igual inbiako dugu zehose, rollo vintage, ez? Ahí setentero, 60s, Jefferson Airplane, Cream... Eta erromerixakoekin formauen dut, eta Bergarako lagun batekin The Mood Rings. Eta bueno, grabau gendun diskua, ez gendun asko aguantau, junto. Eta gero deban, berrizko taldian behibili nahi joten oindala gutxir arte, eta pasadan urtean hasi nintzen joten, Jokin Salaberria Bilboko bajistan proiektuan, Sotomonte, eta, bueno, amentxe, ontxe arte. Erki. Bai, hori, igual, ja, esango jau pixkat coverrak alde batera utzi joan momentu hortan, ja, rollo setentero hortan sartu itzeala tope, ez? Ados. Bai. Vale. Bueno... Bai, hor topau... barkatu. Esan. Topau nintzun bi edo 3 banda izan ziala superklabe chip aldaketa hontan. Bueno, nik lehendikan be bastante setentero nintzen, baina daoz sueko, bueno, justo bitaldiak suekuak, kasualidadia, eta Siena Root. Ni puta idea etzaugeat. Tipo Deep Purple, ni puta idea. bai, dira, osea, euren etxian be justo. Eta Graveyard, mitiko hau. Graveyard sonatzezik, bai, horrek sonatzezik. Eta, ostia, egin leike musika sarra, baina kantu berrizekin eta lehengo moduan altu joten eta katxarro sarrekin eta serio hori olako zozarrein, eta baita. Hortikan batiraka. Arki, interesanti dek, esan nahiat. Hori lehen esaten niana, hemendik gitarrista asko pasau dituk, esan nahiat era oso ezberdinetago jendi pasau dala, bai solista metaleruk, rifero metaleruztan jendire pasaudek, danetik pasaudek, baina ustean lehenengo aldizia dela, hain pertsona argitagarri setenteru tortzean. Bueno, pixkanaka eta haure imaginatzea... Nire izan nahi, danok... Ja, etapa hori pasau errazio. Danok pasau izan gara. Bai. Batzuk ordi bertan gehiago batzuk, nire kasun, baina beste batzutat etapa bai. Mucha honra. Hori, nire itzot, dilugo... Azkenin... Jota, kamara puta. Gustatzen zitekena, esan nahiat, etzaugat, esan nahiat, gustatzen zitekena eta hori nik ezin diat aldau, esan nahiat. Bueno, gero, bai, kuriosudek, azkenin, nahiz da igual metaleru izaten, metaleru naukela konsiderau gaur horren digene, beti zaudek gauze berrixek ikuste gute izena, igual fusio, jazz, toke, ja beste gauza bat total sartzea iz. Baina bai, nik metalak izaitzea. Bai. Hombre, niri be rock utza, setentero utza eta ia, osea, rocka paloseko, bueno, pixkat entzuteko ondo dago, baina beti, gehiago hobetoz erreza usartuko jata Santana bat, ez dakit. Igual Santana nahi egon entzuten, disko desberdinak, 3-4 egun atope gelditzu barik. Eta, ACDC, guapísimo, eta baditzu diskoak eta, baina, Ja, ez diga inbeste tiretzen da, jazta. Ja, bueno. Gauza bakoitza badaka beren momentua. Exactamente. Nahi baldimak, komposizio moin, ez dakit inoiz ikusi eken gitarrizketan bat, lau atal bezala egitizkiat beti,
Eta hori, normalean laugarren atalea nahiko justu iriste gaituk, denboraz, baina, bueno, behintzat beste hirurtan hitzengo jau. Eta dituk, konposizioan atala, teknikaren atala, eta pixkat gero ja gusto pertsonalak edo influentziak. Orduan, nahi baldimaek, probatu kamara kendu eta pizten, eta nik hasi aurretik konposizioa, Joder, bai. lasai, Zer nik aprobetxatuko ja jartzeko mitiko Los Simpsoneko zea bakik, technical Ez dakit, difficulties. internetan kontua dan, Jo, lehen hasi A ver, gaitukenean momentutxo bat. ondo zijoan. Bai, hilasei, presta honian abixo. momentutxo bat. Bai, hori bai izango nikik. Hori fluidu justu itzetxeatik, tio. Yep. Ez. Ointxe, resoluzio aldatzen danean nik uste dut. A ber... Jesus. A ber. Bueno, zuzeneko kontua badakizue. Ointxe, listo. Vamos, eutzi horra. Venga, Badakagu. eutzi jogor kamara. Bueno, Hori, gitarrista profesionalan ezaugarri edo kurrikuluman ipintzeko balorietako bat da resolución de problemas. Hori auki bia dozu. Hori, Ez, hostia, pedalera. Ostia, gauza asko gertatzen dituk, eta segun zenbat eta ekipo gehiago eduki, eundik eta problema posible gehiago, ez? Bai, hor nik anekdota oso guapoa ditut. Ai, berriro, kaguna letxe. Nabaritzen da, ikokoa dela, esatik Zabironek ez diatu ulertzen zer dan ikokoa. Zabiron, hombre! Ikusentzunezko Mondragon. Vale. Bueno, Horti izautzen zede hor dugun, pasabi. Bai. Hori, esaten nahi nitxeana, gauzezeak pasatzeela, azkenin, eta nire taldeko bateristik beti zateik, zenbat eta gauze gehiago eraman nahi kontzertu batera, oindik eta aukera gehiago bat zeuzek fallatzeko. Rollo, igual gure kantantiztea, Bai. proiektu hori emango jau, datzaia ze, eta esate, bai, da gero horrek ez bai funtzionatzen, zein horrek. Ez? Bai. Edo, ampli bat erosi dut, 9 kanal, reverb, delay, phaser, flanger, eta dana foot switch, ez dakiz zer, Condenado al fracaso, zio hori, fijo. Vale, hasi ingoa pixket kompozizio buruz izketan, eta, bueno, hemen
galderak berez gaur egun nola Sotomonten aia izen nahi baldimak Sotomonten prisma hortatik erantzun aldituk, baino askatasun oso dauke gaurreko proiektutatik ere erantzun alitzeteko, ez? Orduan, normalin konposatzeako ordun prozesu zein izetek, haudek, beti riff bat izetek igual oinarrix eta riff horretatik aztezate kantue aurre atatzen, ala melodi bat edo letra bat izan aldek baita kantu baten sortzeko hasiera hori. Ba, Sotomonten kasuan egisa esan, proiektua, nabil hemen multitasking... Ikuste. Audioa bentsat ondo entzuten badozue. Bai, audioa igual batzutan bai notatzekela, hola, rollo, igual, etxegan nola esplikau. Baina azken aldean ez tegertau, baina batzutan igual iteik audioa moteldu parte baten da gero tana batera. Rollo, hemen esan berruan, hemen esateokena, ez dik ondo esaten da gero hemen esateik dana pixeta azkartuta batzela. Baina, bueno, normalean ulertze zaik, ez teke hone beste munduko arazoik eda. Vale. Bueno, noian bitxartian berbetan saiatuko nahi arreglatzen. Ba, hori, Sotomonten kasuan, ba, proiektua geixen jokin zala berrian, ba, imaginaziotik sortua danez, ba, prozesua izaten da okurritzen jakos berari ba, ekartzen dago arreglo bat, edo, ostra, kantu hau dakat, eta gero esaten dago, hemen biot parte bat, eta ba, igual teklistak sartzen daue, ba, ez dakit, muk edo, ba, ez dakit teklau, eta bestiak gitarra parte bat, eta hemen, ostia, hemen zeo zebia dugu. Eta, ba hori, berak ekartzen dago ja, ba, etxian basia edo egin da, eta gu juten gara, ba, mubiliak sartzen edo pixkat forma emoten. Ados. Bai, gero bota herrian beste galderatako bat duan. Esan. Eta, bueno, beste proiektuetan, ba, Debanen adibidez, bueno, liderra beste kantantia da Alex García, eta ba, berakin batera bai ba, juntatzen ginen danok, eta idatzi, jam sesionak egin, eta The Mood Ringsek ba, hor bai jam sesiona tope, edo ba, kantua deruaten ebanik, edo jo, olatz, honek letria bia dago eta ez jatak urritzen melodiarik. Eta, hola zen. Eta gero, bueno, nik nire kadbuz be, ba, igual akustikoak inoin asko nabiela, folki temakin, ba, arreglo bat, edo zehose idatzi, frase batetik gero urtetan da kantu bat, edo, ostia, ze guapua dan progresiñoa, eta gero, bai, danetik. Bai, azkenin danetik, ez? Talde desberdinek eta lanetiko modu ezberdinek, ez? Vale, hemen gero... Hori, esaten dabe askotan, ba, joder, ¿cuál es el proceso creativo de Bob Dylan? Eta galdetzen dute Bob Dylaneri eta Bob Dylanek ezin erantzun. Eta, jode, ba, baten dutxan sartuta eta okurridu jatan ez dakiz zer. Ja. Eta beste bat, ba, ez dakit pelikula bat ikusten, liburu bat irakurtzen, edo... Ados. Bai, azkenin kantu askotan, nire kasun... Bai, lasai hor. Behintzet hitzekie lortze baldin mai hau, behintzet eduki interesgarri bat sortzen nahi gatu, así que lasai, nahiz eta kamara perfecto ez jugun, ezai larrituz, ez zio ginungo problemaik. Esan bernean hori, azkenin sortzeko era ezberdine gaudela, ez? Adibidez, ni igual hori metaletin atorrela eta igual pixkat metodikoa oatuk, metalin orokorrin igual deke ja... Ez tixok igual adibidez hainbeste leku uzten jam sesion bati, igual bai nola estilo progresibo, rock, ontan, igual jam session batetik atealeikek zerbait gehiago, pixkat estilo irikiago bat zekelako, edo txeket esplikatzen haugen. Bai. Bai, bueno, gero kantuan arabera be, bai, Ze... Osta, adibidez, Sotomonten kantuak dia parte bat, beste parte bat, beste parte bat, beste parte bat, osea, estruktura aldetik,
dia, wow. Baina ez dakit. Adibidez, Moodrings bai zala pixkat libriagoa, edo ez dakit, igual parte berri bat ateratzeko, hemen biadu zubi bat. Eta, guazena, beste ideia batekin, eta hortikan hasita, ia topatzen dugun zubi hortarako pasarte bat, edo ez dakit, modalen bat aldatu, edo... Hori, txapurrea lokalian eta zeusek funtzionatzen bada aurrera. Horiek. Orduan, hemen zaugaten beste galderatakoaek, eta ja, usteat erdi erantzun dekela, hori, normalin lan hori edo komposizio lan hori gexen bat lokalin eke uste, ez? Naiz da, igual Sotomonteko proiektuko liderrak ideiak ekarri etxetik beti ideia hori lokalien lan zeuzte danon artin, ez da? Aha. Markatu errepikea zu galderiaz, Bai, ikusteat, zentraute hola gauzek arrela. Zera, diktadura edo demokrazia dan? Hori, ez zite gustatzen ze ja bakizkizue galderak, tio. Iritsi beharnean hortarare, baina ez gehien bat esatenean, beti izetela dikotomia hori ez, etxean edo lokalean eite zuen lana, eta suposatzen dela zuen kasuan, naiz da igual, hori, Sotomonteko basu jolea da, kantak edo ideia gehienak ekartzen ditu nahi izan da, ala ere lokalian lan zeitu zuela, ez? Beti lokal lan handi bat daola kanta baten estruktura edo kanta bat osorik iteko orduan, ez? Bai, hori arreglo desberdinak eta gero pisua handisa daka eta askotan da kantuak funtzionatzen da bene edo ez, erabakitzen da bena edo finkatzen da bena da, ia lortzen dugun danon artean kantuari emotia groove edo danak ez dakit lan enpakatzia, ez? Ze, kantuak maketan izan leike pasada bat, baina gero lokalian eta ez dakit. Indar hori eukin berdik, ez? Kaina larregi edo ez dakit dinamika gehiagoa da, eta hori bai dela talde lana, claramente. Osa, bai, diktadura da, baina langile da non esportu barik ezin leike hori aurrera erua. Baina orduan, esan aldek Sotomonte badala hori proiektu diktatorial bat lider oso fijoa daukalako eta azkenean bere proiektuan sartu zatelako zuek. Hori da, bai. Badakagu gure lider karismatikoa, gure... Zeran da, gure printzipio musikal eta etiko horrek eta... Hori da. A tope. Diktadura demokratikoa, sados, ondo. Bai, txan leke. Bale, gero mentzu bat, beste galdera bat, eta nonik beti galdetzeat, baina ez diat nahi galdera hau izatea, zepatzutan igual norbait, Juan de Gorka kamara momentu baten. Ez, kendu indot, probak itxana. Bale, lasai. Gehien badek, teori musikala baldak izuen, eta baiezko kasuan jarraituko jat galderakin. Bale. Nik solfeo, ez dut egin txikitan adibidez, hori izaten bada galdera, zenik baditut lagun asko badakela solfeo, eta dakizena teoria musikala da depeapa. Nik bai egisa dala, igual ez dagoela formalizauta nidakadan bestakit teoria musikala, baina nik esadeztasun eri basedan dorika bat, eta eskala dorikan, tiki badakizetan, edo relatibo mayor menor. Hasi jatan lagun bat esplikatzen kinten zirkulua, eta hostias, zirkulo de kintas hori motetzue gitarra klasetan, eta esatu zuze hostia da, bai. Eta esatu zan, sí, porque en mí es relativo tal de sol, y, hostia, claro, orduan, badaki da la teoria, igual inbiako neban lan pixka gehiago hori dana ordenatzeko. Ez, lehen esan dekenin aldaketa modal bat eta da honek zeo zebazaki. Eta
erabili izan dituk konozimentu horiek kantu bat, arreglo bat iteako orduan, en plan, hemen igual dorikoa junal gaituk, edo lidioa, edo txikiat, edo relatiboa junal gaituk, edo erabiltze dituzu kontzeptu horiek. Bai, nio indalak itxago nintzen super obsesionatuta Allman Brothersek, Whipping Posten, bueno, film horiz dago diskazo direkto bat Allman Brothersena, eta kantu baten amaieran azten da gitarristetako bat joten Lidian, tipo... Zena, hostias. Ze guapo, geratzen dagoen holan amaiera pixkat zabalagoa geratzeko, ez geratzeko eta eta super mi rotundo, tal. Eta, hostia, igual amaiera hontan Lidia sartuko dut eta holan badaka beste toke bat. Duan, herramienta bezala ukitzia da puntazo bat. Eta ni lehen nintzen esaten eben hauetakoa teoriak... Berdin du. Teoriak sartzen zaitxu kaja baten, eta gero kosta behingo jatzu zure personalidadia... bueno... Ja, baina igual auki beharrian mailu bat, oindakazu mailu bat, zerra bat, brotxa bat, eta... Bai. Kolore desberdin. Hemen askotan, eta azkenin astero gauza iguelak esaten bukatzeiat. Baina... Haupa, el gato, ¿qué pasa? Hori, azkenin... Ik musikan... Kamera digital lauena, puta mierda... Lasai. Baina hori, esan manean, azkenin musikan sortzeken danak eukiko izentzu bat teoritik behitze baldimak. Gero ja gauza eta bai iruztekela horri igual batzutan gelditu aldekela pixkata artifiziala jute baldimaiz belarriz edo sentimentuz aratago eta jute baldimaiz bakarrik teoria erabiltzen. Hori gelditu aldek pixkat igual artifiziala edo plastikozkoagoa edo. Baina, esan dekena, jakitea modo espezifiko bat erabiltzeak azkenean, modo bakoitzazioak asoziauta zea bati, ez? Sentimentu bati edo sortzeiken gauza bati, eta jakitea hori erabili aldekela, ez tekin inoiz gaizki ongo, ez tekin inoiz izango karga bat, nire ustez. Bai, gero, ni egon nahi, jo izan dut, bueno, 16 urtera arte nik gitarra klasetara juten nintzen. Bai. Eta gero hasi nintzen ikasten nire kontu, musika entzuten, edo ez dakit, analizau. Segaitxe gustatzen jata, Santana, edo Clapton. Bai. Eta bitzen da belako hau eta bestia. Eta azkenien belarri saitetikan, gero badakazu kriterio hori, ez? Osea, hemen nahi dut kolore hau, baina, ostra, teoria barik ez dakizu igual zelan lortu kolore hori. Orduan, esaten bazu, hemen nahi dut rollo bat, tipo, rollo flamenko ez dakize, baina, igual, ez dakit. Teoria badakan batek aterako dutzu rollo hori, momentuan, eta zuk ez dakazula puta idearikan, frigia edo ez dakize menorreri buruz, egon gozara hor bi ordu, a ber... Alaek. Rekursoa dira azkenean, joe. Hori teknika bat jakikie bezala, ez? Zenbat eta teknika gexo jakin, zenbat eta rekurso gexo uki, azkenin zenbat eta auke, hori askotan konparatzek, ez? Musikie lenguaia batekin, eta azkenean hori ik espresatzeko zenbat eta herramienta gehioki, ondik eta hobeto espresauko aiz, ez? Hitzakin bezala, ik gauza berdina esateko hitz bat edo post hitz eduki, post jakitea beratxagoek. Batzutan igual pedanterian bukatu aldik, eta musikakin egin berdinaek. Baino, bai. Hori da. Horiek. Bai, geixo jakitearren horrek ez dut minik ingo. Gero, arazua da ja, juten bazara da rollo, ostia, aldozu belarri xauki teoria barik, eta, bueno, igual urtengo zara zulotik, baina jakiten bazu bakarrik teoria, eta belarri barik, bueno, teoria asko badakizu supongo denbora aukidozula belarri
beler xalantzeko. Bai, Baina, bai. jo, egoten mazara demora guztia, cambio de modo, técnica, subdivisiones, jode. Bai, nik usteat horrek igual Batzutan freskotasun... behondo dago. Ne ustez horrek freskotasuna igual galtzeik, ez? Abusatze baldimak, hortik. Claro. Hori be danerako dau jendia, jo, eske ni be lantzia meini pintzen dut, Steve Vai eta itxagabela, nahi Steve Vai, bueno. Nere egunerokotasunean ez dut entzute, baina, atera dau bideo bat joten da bela, ez dakize, hostia, ber. Eta... A ber, zezan berdeken, Steve Vai oso makina ziok, kontuz. Claro. Baina gero tipuak badaka teknika, baina badaka balada bat, eta vibrato, ez dakize... Bai, eta nik ulertzea dela jende asko ez gustatzia irutzezako lago kargau egi dagoela, azkenin taneako jendiziok eta taneako gitarrista zaudek, hori alaek. Ba, txekit, komposizio arlo hontan zehose eixo zatie nahi deken, zerbait hola utzi deken esateko. Ba, bueno, ontxe nabil pixkat paralelo. Nire gitarrista elektriko karreratikan hasi nintzen pandemia baino, bueno, pandemian izan zen gitxi gora bera, interesatzen asko, folk amerikarra eta gehixen bat inglesakin. Hasi zen Dylan eta Van Ronk ez dakizer, eta gero sartu nintzen inglesen folk tradizionala bez da, baina hor folka nahaztauta jazz ez dakize, Pentangol bezalako taldiak. Nola esan da? Eta nabil horrekin flipauta. Nola... Pentagrama ez, Pentangol. Pentangol, bale. Pentagrama ez. Pentagrama geixo sonatzen zi. Hor. Bai. Eta nabil horrekin gora eta bera... Adibidez, Jimmy Pageen Black Mountain Side, zagutuko dozu, ez? Bestak damendak, kagon la leche, que pena kamaria aukitzia desenchufauta. Gero albaldimak saiatu Sotomonten dakan... Banabil, paralelamente banabil hor, dana behiratzen, entxufatzen jatan... Gehien bat teknikaren atalea iriste ganean pixkat gitarreok ikusi alizateko, ez beti gelditzekela espektakularro ikusita, baina ezin baldimenak ibaltzio, esan nahi, ez telebista, eta Twitcheko kanal badek eta alde hau nahi gehiago, así que tranquil. Bai, bueno, hau lotuta pixkate Sotomonten kontuakin, ni justo niri esan sostenian Sotomonten joteko ni neuan fase honetan super sartuta. Eta hori Jimmy Page kopiatzen dutzala, ez dakize tipo hori... Hori Black Mountain Side eta Black Water Side, kantu tradizional bat arreklua ostu dutzala Jimmy Page tipo neri. Eta nire, hostia, ber jamo bauta, hostia, zelan jo lehiket hori estandarren ezin lehike. Eta da, justo afinazio bat, hori, tipo eskozez batek, tipo batek asmatuta en los 60... Mitigo reabierto Sotomonte justo... Bai, da reabierto bat, baina cuarta suspendida, sus 4. Vale. That God. Vale. Eta justo Sotomonten erabiltzen dugu afinazio hori, eta sartu nintzen hor fingerstylean eta munduan, eta, hostia, hori bai dela jebisa idaztia moduan, egon biazara hor arratzalde oso bat, kontrapunto eta ez dakize, bai, hori da, me encanta. Guapo ziok, Eta, bueno, hor nabil. Ez igual nere gauza zea, baina hori azkenin baita asinitxearen gitarrakin arpegiatzen asinitxean, gitarra espainola batekin, eta nakian bakarra guan, strumming gora bera, eta fingerstyle, eta hostia, fingerstylea guapo ziok, eta jende asko pentsatzeik erresa dala, entre comillas, baina, hostia, fingerstylea eta izan gaina kontrapuntoa eta dana sartzen azte baldi maiz, hori oso txungoa, oso txungoa hori, bai. Bai. Eta netorren pixka panfletada itxeko, ze hemen Euskal Herrian dakagun fingerstyle eta afinazio raruen mesiasa da Rupert Otorika, tío.
Eta nere biziozua, zepena kamera, nere biziozua, tio, Ruper Ordorika pesau, osea, siestia botat, baina afinazio batzuk eta arreglo batzuk eta hor bajuak mobitzen goiko soketan eta, akojonante. Eta da, nire inguruko geixenak, dauz, osea, hasta las narices. Sartzen nahi kotxe bat, eta, entzun hau. Eta, ze hostia, tio, Fairport Convention, hau, emoten dabe jauziak edo... bete saber. Bai, polkakin nabil topera, eta hori, kantu baditxut kantu batzuk idatzitxa. Kantu propixu. Eta... Bai, ez? Aurten aber aldoten. Etxian edo grabau. Eta asmude ordundek grabatzi eta kantu sekatatzie Xavier Badiola izenan azpixen, ala beste proiektu... Hori da. Eure izenak inta jazta. Aha. Bai, gainera... Solo egon data kantautista... Bueno, nik barkatu, baina kantautista bezala... Emote ozta aukera... euskeraz kantatzeko, inglesez, instrumentalak... Bai, nahi deken atxeko, ez azkenin... pertsona bakarreko diktadura bat. Super emozionauta nau. Osa, du jatan de repente mundu bat. Bai, ni bakarri nahonez, ya ez da nire azpirik kejauleiken inor. Osea, da diktadura perfektua. Horiek. Ni nahi nire diktadore eta nire, zelan da, borrero eta... eta biktima. Ados. Vale, Guazakit audioa onden zuten da, nabil hemen elgatokin burruketan. Audioa normalian bai, igual behin oin fallatu digo, baina normalian audioa ondo ziok, así que tranquil. Aha. El gato hori virtual kamera, que bestela nahi baik nik Irium erabiltzaiat, Irium webcam, nahi baik probatu. Ja. Eskargat mobila entxufauta, igual ingotena da dana fuera, eta momentu baten berriro saiatu. Nahi deken bez. Ja, bueno, nik audio onden zuten dut, osea, nahi bozu jarraitu galderekin. Bai, ez, iritsiko gaitu justu, baigatu iristen teknikan atalea, eta guan gehien bat, hori, ikusi ahal izateko gitarra nola jotzeken, baina, bueno, batzutan baitare jakinen berdik, batzutan ezin danean ezin dekela, eta ez dekela zer gertatzen orduan. Lehenengo balderia maiatenaek, baldaukeken teknika rutineik, haudek, jarraitzek rutina bat habilidadeak hobetzeko, teknikak hobetzeko, edo gehiago baiz gitarra hartu eta pixkat ateratzen zaiona jotzeuna. Ez neban esango dakadanik teknika rutina bat, baina bai joten dutela asko. Asko. Eta igual, ditxu, dagoako ditzen dauz, ez? Fasiak, igual entzuten dozu atope Allman Brothers eta esatez, hostia. Slideri sartu jotzat kaina, edo... igual, hori. Ostia, gustatzen jata asko zelan erabiltzen daben eskala hau, eta saietuko nahi ateratzen. Eta, olakoak adibidez asko egiten ditut. Baina, ez dakit, egunean... libre dakadan denboria eta etxian egoten banai, beste planik barik, atope. Ados. Bai, osea, ez neban esango dakadanik rutina bat, baina bada, holako, zelan da hitza, disiplina bat badao. Ados. Ez da inkarratua, baina badao disiplina. Hori beharrezkoak, Ni... Ostia, batzutan... Bai. Egote baldi maiz denbora bat praktikatu gabe, eta gero hartze gitarra, eta igual nahi dekein oain dela hilabeteak errazitegon zerbait, eta ez tegateatzen, Vale, venga, galdetu behatenaek, ire teknika favoritua, edo gehien gustatzen zaiken teknika? Ostras, ze pena, kamariazkin nago burruketan atope. Ja, ikustean. Katxiz. A ber, itxoin, behiratuko bestela... Tranquil, eta kontua zer dek. Kamara etzaikela konektatzen, edo ez dikela hartzen ordena, osea, mobila? Bestela, berriz bialduko jat txata Los Simpsoneko ikustera, nahi baldi maek.
Ez, bueno, bestela emango lehengo lako introdukzio bat, multitasking nere kamari arreglatzen dagoen bitxartian. Vale. Eta, gero saiatuko nahi haber mobila da topatzen dut. Bueno, kamaria aktibatzen duten berriro. Ados, lasai. Ostra, noiz izan zen, 2017 urtekin, topaune ban Elvisen pelikula, badakizu zen nindaben oin dela gitxi, ez? Elvis, biopic, bat nindaben oin dela gitxi. Ez nago enterau. Indabe biopic bat Elvisen bizitzari buruz, bastante, biopic. Vale. Eta, musika grabatzen dau J.D. Simo deitzen dan tipo batek. Vale. Gitarra dare bera grabauta. Eta hau tipo bat da, Nashvilleko musikazo monstruo super virtuoso hauetako bat. Eta honek tipo honek 2012 edo, eta karo, zerenan Nashvilleen joten noa super virtuoso hauek. Eta, hasi zeben banda bat, bueno, tipo honek, sotomonte moduan, ez? Vale, nire proiektua da, baina ibiniko beste izen bat, eta palante. Eta deitzen dira Simo taldia. Eta tipuak itxan zeban olako revival bat, Eric Clapton eta lehengo, kainero gitarrista super virtuoso hauen danena. Eta joten zeban Slide. Vale. Slide katxarruakin ala teknika bera behatzekin. Ostia, zelan eleke hau jota, gainera joten zeban estandarra afinauta. Bai, hori hartzen duzu, tubito bat, izan leike kobreskua, edo aluminio, edo kristaleskua, eta, kaina bat, eta, holako uda baten, eta lagunek ez dakizu pedido, toman, inibiot kable bat, ez dakize, tal, eta, Slide, 250, ostia. Tirao. Ostia, Slide erosine ban, eta zieran horrible, Osea, horrible, infumable. Baina, teknika moduan, da mundo bat, da beste instrumentu bat, jo, Zela, nahiz eta endarrenean afinauta. Bueno, es que, baina, estandarren... Zaketan zuman kontua, Izan leike. Alba ez da zu... Afinazio estandar, txoin, Jack. Osea, gatzu gitarria... Igual eskatuko zut Los Simpsonen pantaila botatzia. Vale. Eta... Ingote zoomekin apagar encender. Vale. Eta... Vale. Oantxe gatoz, ez kuniñoa. Oantxe gatoz bueltan. Bai.
Bueno, saiatu gaituk, baino, bueno, hobeto esan da saiatu dek Xavier, baino ezin izin diegu momentuz hau kamara martxan jartzea lortu. Así que, bueno, pelarriz jarraituko jau eta seguru berdin gozatuko jaula. Ez? Bueno, berdin igual, ez? Baino gozatuko jau seguru. Así que, slide pixkat joko alde guretzat. Bai, kamaria kendugot, holan ez dut zauingo propagandarik, elgatori, ze, bueno, gaur. Nik uste ez du la merezi. Nik uste ez du la merezi, Ez el gato gaizki. Vale, ba hori, nire teknika, eske berez teknika beti da ideia musikal bat kanporatzeko erremintza bat, ez? Orduan, baina nik uste dut, inglesezko gimmick, bueno, slide da da gimmick, da beste, gitarra jotzeko beste tresna modu bat. Bai. Guagua bat izan leiken bezala, bueno, guagua bat da fakeio efektu bat, baina, bueno, ikusi leike efektu bezala. Da, atzaparrian hartzen duzu lan bat tubo bat, basikamente, materiala nik kristalesko erabiltzen dut. Nik hemen etzago bat kopiatzeko. Eta, bueno, soken gainean holan arrastauta, emototza beste efektu bat, gainera gauza poli bada, ja trastiek ez duela limitatzen. Orduan, basikamente gitarra bihurtzen da, biolin bat bezala, edo instrumento fretless edo mikrotonal bat. Orduan, ez dakit, joleiket si bat, eta do bat, eta si eta do horren artean ditut beste nota asko horre emozio emoteko edo olako kalidade vokal bat nahi bot lortu mitiko Ose guapo, tío. Bai, rollete. Bai. Eta, bueno, hasieran da lo peor. Osea, etxian egon zian, belarri satapauta, Dios, cago en la leche. Baina, slide solo bat zuzeneko baten, toperata da, niri flipa bitxo ez da. Hori, Dwayne Allman da, Allman Brotherseko gitarristia, gero, bueno, badaoz, mitiko Derek Trucks, eta, bueno, Marcus King ez dakit ezagutzen duzuen, baina bere bandan da tipo bat oin, jamta tipo bat, holan amerikano bat, hori be ez da metal, baina, tio, jote dau rollo es red fusion acojonante. Bere bandan dago beste bat, Drew Smithers deitzen dela, oso ona be bai. Eta, jende ez da teknika bat asko entzuten dana, gainera justo Euskal Herrian be, bastante jende gutxi joten da. Jende gutxi jotzen slide egin, hori ala, Bai. Hombre, da gauza bat be oso amerikanua, ez? Nire txikitatik da igual Black Rose da amerikanua entzun da. Ehonen momentu bat, Erilenik Prime botadik, eta Prime botatzean gauzea pasatzen, intentan goia solu botxia, pasatzean. Pinfi guntzite bizkiat. Ze ona, pena kamaria, dakat hor atzeko armarixo baten zutagarren 2012ko ametsak, zena? Ametsak pilatzen. Ametsak pilatzen tur. Esateik barkatu Xavier Mostiarren. Ke jefes. Zutagar oso fan, Ni Ibartxarra izan da. Gainera, iritsiko gaitu gero gustoan kontura, nik hortzekat Aitor Gorosa dela hundia. Desio nik otxan jentzio, pidi dago erkonea, baina, bueno, eske nauk oso tipo... Ez, nauk oso tipo, zea. Ni justo dakar zutagarrekin connection, family connection apurtxo. Bai, Bueno. Bai.
Bueno, nahi bozu gero... Gero etxingo jo, bai. Egondik teknikakin jarraitu edo, eta gero justu gusto pertsonalan atala zitorrek, eta bestela gauze aurreatzen hasiko batxu. Vale, slaidena ikusi hau, orduan. Slaida. Oin galdetiko jatenaek, slaideken zerbait geixo esan nahi bandimak bota, Bueno, gero beste, justo kamera, bueno, zuek entzun eta, bueno, gero bakoitzak bere teoriak aterako ditzu. Baina nik uste dakala garrantzia undisa, gaina justo nik iten duten estiluan, hori, rock gitarran ez, metalian bebai, ez, bendinak. Bendinak, claro. Bendina eta vibratua, tio. Ze metalian be, juten zara bolo batzuk ikustera eta ikustezu tipua botatzen igual goruntza notia eta se pasa. Salsara pasau, baina nahitxa, ez? Pero igual. Baina, jakitia justo noraino igobia dozun eta. Bendine kontrolatzi, ez te gerresa. Ondo kontrolatzi ez te gerresa. Bai. Eta biberatua bai hori da netako gauza bat superpolitxa. Ze gitarrista bakoitzak aberia. Bai. Eta zara egon hor kopiauta, ostia. Eta ez dik igual sonatzen. Ez dik igual sonatzen. Ez. Bai, ala. Hori, jodak, aldo zuein poliki, edo azkar. Edo hori, bendina inta goixan. Eta dare, mila modu. Hori gero klasian bera kustatzu esan nahi, baina gero hori zure kontura dato. Bai. Jo, ez dakit. Bai. Muy pelikula, ez? Nik... Zure zuk topau biadozu zure... Nik ematen ziaten klasetan, esan nitxoan ikasle bati, justu bendine irakutsi nitxoan, ez? Eta beak lehenengo aldixeo inoiz etzian bendine ikasita. Jo, eta nola jakin aldet ondo haina izen, eta zerion, jarri base bat, eta hor deskur, ondo sonatzen izunean ondo dago, ez paizu ondo sonatzen ez da ondo, eta jazta ez getzion besteik, nik ezin diat ez da teknika, ezin diat zehaztu nola hain, ez adibidez hori vibratua, eske iten ikastek, zaude gauza batzuk ezin ditugen ez dara azaldu, azkenean sobre la marcha jutea ize teknika lantzen, eta eure erara soinu hori ondo ateatzen da jazta, ez. Bai. Esaten da bien, hori, zuk alba oso kopia hau, bi pertsonatikan kopia biharrean, 10 pertsonatikan kopiatzen mazu, azkenian, urtiak, bueno, orduak sartuta, azkenian zehose propioa sortuko dozu. Osa, ezin leike aukipe este tipo baten bibra, ez imposible. Eta hori niri asko gustatzen jata. Eta bueno, ezin erakutsi bideo bidez, baina nahi bozue, urrengoan kontzerturen batera etorri. Hau da nahi indek jendia goguak inusteko, ez? Xabier Badiola gitarra nola jotze duen, ez? Goguak inusteko, eta... Ostia, gainera niri dagan mistika bat, ni akordatzen nahi hori debanen joneban eta aurreko gitarrista juten nintzen ikustera, eta egiten zeban vibratua, esaten da bez, pivotatzen duzu atzaparrian eta eskerra eskuin bezala, hola. Bai. Alde batera eta bestera moduan. Bai. Honek iten zebana zan, atzaparra mobidu, eskua airian lagata moduan eta atzaparra gora eta bera. Nik gora eta bera itea duztegat. Bai, nik gora bera itea baita vibratua. Bai. Eta lehen esan deken... Eta... Steve Vai ikusi egin inoiz nola iteun. Hola, ez da alde batetik bestera moduan. Porobilin bezala moitzeik eskuet, tio, nik ez dia dulertzen nola etxeun, baina ala txik, increíble, Da, hostia. Bai, eta jodakan mistika bat vibratuan kontu, eta hori juten nintzen oneri behiratzera, eta hostia, gora eta bera. Eta saiatu nintzen, osten, pixka pegauen jatan hori nahi be, nahi txagora eta bera itxe, baina mototza holan beste rollo bat. Ez tek berdina. Nota berdina da, baina daka beste elemento X misterioso hori, desberdina. Ados. Vale, oin galdetuko jatena, galdetu jat, ire teknika favoritu, oin nahi de jakin zein dan gehien kostatzen zeigen teknika, edo teknika bat bere garaian orduak sartu dizkiokela, edo orduak sartzen hasia izela, eta
ba hori, o potrozaino bukatu dek, edo lortu dek eta nazkauta bukatu dek, edo, bueno, usteat aia izela ulertzen. Fua. Ja, bai. Eta evidentemente, joilete. Erabiltze ditzudan teknika danetaz nago pixkat potrotara. Osea, momenturen baten beti egon nahin potrotaraino. Baina, oin jo nabil honekin, folki honekin Bert Jans deitzen da Jimmy Pageko ostuzotzan, bueno, tipo ingeles hori. Aha. Eta honek joten dau, eske, tio, dakatz parafernalia pillo bat hemen inguruan, slide, ez dakize, honek joten dau, atzapar potoluan, ez dakizu zampik. Bale. Holan da, pua bat, banju bat joteko erabiltzen dabe. Bai. Eta jo, emoten dotza kolore bat oso politxa grabieri, holan atake bat. A ber, enklina bengo, bueno, esto te dikutuko mikrofonoa, por si acaso. Bai. Eta, ostia, horrekin tonteatzen eta fingerpickinakin. Jode, eta... Eta, gainera tipuak eske joten dau itxeitxu gauza batzuk super heavy metal. Osea, hori, konpasak jan, ipini, kantatzen dau gauza bat, joten dau beste bat, grabiak itxen dabe gauza bat, melodiak beste bat, eta jo, egoten nahi arratzalde osuak bere kantuak ateratzen. Eta gero, bere ideiatxuak nere komposizioetara adaptatzen edo, osten. Bai, bueno, influentziak hortako zaudek. Ados. Hori da. Bale, eta aparte, baziok kontzertutan, gaur egun sotomantekin nahi aizen kontzertuetan, baziok zatiren bat, ja, zatia iristen nahi dek eta ja jartzea izela en plan, mentalki preparatu behar dekela zati zail bat datorrelako, bazioko lakoik. Ostia, vale. Eta evidentemente join behar dek. Jo, ez. Vale, nitxun bi erantzun posible. Vale. Eta bisaria kantu berrizak orduan entzuteko, jonbiako sarie zuzenean ikustera da la promozio. Aprovecha. Vale, lehengoa da holan dakau kantu bat oso kainerua, oso prog, ditzen da Gambit, eta da momentu bat justo soluan sartzen da holan fusakin eta tope, tipo super a tope, bueno, ez dakat hemen etxian fusi, baina holan solen. Eta soluak ez daka misterio askorik, baina, karo, itxotena da improvisa, orduan... Ostia, hor espazio mental hortan sartzea hain kainerua eta gainera hain libria eta baterixa eta bisoko lan berbetan moduan. Urten leke edo oso ondo, bueno, gero, igual jote oso de puta madre, uste oso jote osula de puta madre, eta esatzu, ostia, ese solo un poco tal, edo... Bueno, jendi inoiz etzion kaso horrekin... Bai, eta, bueno, hori... Ez daka zentzu asko hori jotia, grazia horrena da, banda oso bakin kontekstu hortan zehose apropia bajotia. Da oso zaila da ze hori, da oso libria eta baterixakin eta kaina eta dinamika eta... Eta gero dakau beste kantu berrixa, Montecristo, holan da oso momentu baten como muy bukoliko edo lan... Vale. Tipo, zelan da, muñeira moduko parte badaka. Eta, ostia, horre ez dakit zelan, ostia, atera neba, baina da lik bat, ha sostenido Mixolydia. Vale. Eta bastante enrebesagoa da, ez dakit zelan ostia okurridu jaten hau. Ez que bideoan ikusitxa grazia gehiago daka, joten dut digitazio oso raro batekin. Vale.
Eta da, basikamente, dana super vertikal, izango zan... Tiki, 9. trastetikan, dana bera. Ah. 9, 11... 13 baita, ez? Una locura. Bai, notatzek. Eta bueno, hori ja Marshalakin eta berotuta eta zuzenian dana urtetan da de puta madre, baina, hostia, otzian hori eske, ni pentsatzen azten eta zean, hostia, burri joatan mobi dau. Eta bai, hori da gabaozu egoten. Horren zain, ez? En plan, bazitorrek. Bai. Ados. Ba, bueno, tapinaren testea iritsi gaituk. Joizagire tapin honena. Oneri be bueltea mongotzat. Neri gustatzen jata tapina, baina tipo floritura bezala. Vale. Osea, ez adibidez, hori, jotake... adibidez, egoten mazara pentatonika lan, eta itxemozu band bat, mitiko, 3. sokan, 7. trastia. Sí, bai. Itxemozu tapina... 12. trastian. Goian aukintxa. Vale. Jepa, tonika. Ba, guapo zio, Eta oso pelitxa. Eta gero manek itxen dabe hau amplixekin eta volumenakin eta super guapo geratzen da, baina momentu baten lan etereo rollu amon nahi batzazu, la mayor, eta puakin emoten batzazu lan sokeri. Eta da hori, 7. Tiki, 9. trastian gora eta bera puakin. Eta da, holan, tapin rudimentario moduko bat, baina moten dut rollo etereo moduko, holan, puakin. Bai. Vale. Holan, suave, baina, bueno, bestela tapin. A ver... Venga, joiza jotakera, tío. Perfecto. Eta hemendik aurra ja tiro bat. Fucking Aitor, tío. Aitor Gorosabel, jauna. Aitor Gorosabel, jauna. Bueno, aprobaute gelditzea eta peñinte ez din, así que ondo zio. Ez dut jo, nik tapeina abandona uneban, 16 urtekin. Bueno, baina guai ziok baita, adibidez, esan deken lik hori bezala pentatonikan 3. sokan bendine eta gero... Bai. Zea hori, guai ziok, landek Bai. tapineek, azkenin, baina dek tapine jotzeko beste era bat, guai ziok. Venga, vale. Osa, hori mundu guztiak erabiltzen da, ostia, adibidez mandik eta beste hauek, heavy hauek jotea bela un esirret que te cagas, eta itetzue sweep picking bat, eta gero tapinakin geratzen zara, Ja. Edo ekait garmendia, ez? Bai. Uf. Hori ja, eske, osek beste. Nik ez dut joten estilo hori, baina legen beltzaken nik erromerizan egunetan baten jone ban, eurak gure aurretik, eta geratu nintzen flipauta, tío. Ja. Hostia, tipo honek zelan joten dago lan. Nahi du mezela, jotzei beha. Bai. Hori da. Venga, teknikaren atalau amaitzeko beste parea galdera engotxiat, eta ja, gusto personal eta jongo batzuk, eta horrekin amaituko jau. Vale. Hori, frikeo. Vale, orduan, oin engoiaten lehenengo galderiek, behatz ekstra bat euki berko bauan, nun eta zeatik. Hostias, hau, aztutan ekan hau galdera hau, zeuna. Bajo bengo du gitarran. Txak. Behatz ekstra bat, uf. Vale, nik goitxikan atzapar potolu epintzian hori asko itxen dut, baina ez dakit nahiko neban, ostia, hori bajo lineak itxeko goiko soketan, ojo, Beste behatz tipo lodi bat. bi atzaparrekin hor, kontuz, Bai, gustauko jatan pixka luzia hau aukitzia dakadana, eta beste bat. Vale. Gainetik. Vale. Eta beste galderi ere... Bestela, beste... ez dakit, holan. Karta la mesa.
Ez, segi. Ez, eta hori, beste galderi edek, ire ustez zer dego bio, ez barkau, gitarra hon bat, ampli txar batekin, ala gitarra txar bat, ampli hon batekin. Ostia, oso galdera hona da, ze justo dakat oin entxufauta nire lehengo amplixa. Eta, bueno, nire Gibsona. Eta, a ber, jo, ez dakit, Tokizan arabera, bai. Ze... Ez dakit, justo gitarren podcasteri buruz berbetan, Republika del Tono dago bat, egiten dabe erderaz. Gomendau zibek. Eta hanbe asko galdetzen dabe. Oso gainera dira unos makinas. Eta esaten dago hau Toni Waka da, zeinen Paula, ez. Horrek, Paulina Rubiokin jotze zian. Diba hauen. Paulina Rubiona. Bai, eta horrek jende, eta Alejandro Sanz, eta horrek todo dioskin jodik. Bai. Bai, eta kiston hona ekipoa. Bai. Eta esaten eban, zuk joten dozu estadio baten, Harley Benton balbular batekin, mikrofono batekin, eta, sobrau. Ja. Gitarra hon batekin. Ez daki, gitarra, ez esan gitarra txarra edo gitarra merkia. Galdera esan txarra edo merkia. Berez galderi txarra. Gustau zite egin beken matizazio hori, ze gitarra merkikoa zaude ez ditugunak txarrak, baina gitarra merkikoa zaude ditugunak Eta behin baino gehiotan kontau diat anekdota hau, baina nire akademisen zioke gitarra marka bat, zauzkebek igual 10 gitarra edo zaudek marka hortakoak, rollo estratoformakoak eta hola. Eta behin klasia ematen, lehenengo klasia eman niana gitarra horrekin, besteik ez diat eman, eta ez diat emango, nahi diat klasia bat gitarra gabe eman, horrekin ematea baino. Zegoan, afinatu nian ez, gitarra osoik, eta, baina afinatu, en plan, nota bakoitza afinatu. Jonian sol bat, eta etzian ondo sonatzen. Da nik, ze cojones zio, antxa afinatu jat. Berriz, errepasatu guztiak, eta guztiak oaindik afinauta. Baina mitiko behatzakin presio gehiago ite jokenean desafinatzeikela pixkat. Hori, baina presio adekuagoa inda bezala. Eta guaren, izerdek hau, eske ze hostia. Eta ikaslea esaten, espera, que voy a por otra. Etxera noia baten bi. Ja. Ostea, ni txikita, hori, 12-13 urteekin Goiazen akademiara, igual marka berdinekoak eta danak izango zian, hau zian mitiko Academy. Ez, bale, bai, Academy zautzea, ez, hau egituk beste, Stay Tuned, gainean grazioso, Stay Tuned. Stay Tuned, Stay Tuned, tu puta madre, Stay Tuned, chaval. Stay Tuning. Ostra, hauek gitarra hauek hartu eta gainera izango zean akademisak batzuk, afinazioa mantetzen, baina hauek, mitiko, holan, ez dakit, klasia montua soldo, tal, afinau. Ipintzen zen duen altzuan holan, apunte batzuk hartzeko eta berriro hartu, eta, furremol, Furremol estandard. La hostia. Ja. Eta nik emon ditut boluak, nik dakat Marshall plexi bat, eta bat joku bat, pepino, klasiko. Eta dakat hemen Squire bat montauta nire lehengo estrato beltz, Squire beltz bat nekan, Squire Affinity, eta Classic bat erosin eban, eta hartu neban zaharran mastilla, eta oneripini, eta gitarron. 300 euroko gitarra bat, oso ondo. Edo Harley Benton, dirua, ja gama media, 150 gora badare gitarra, edo akustika be. Bai, de hecho, nire lagun batek erosi kohendala gutxi Harley Benton akustika bat, eta, ni igual nau pixkat Harley Bentonen haterra, ze... Baina, claro, azkenin Harley Benton oso merkiak ez ditugu onak. Baino, igual ja pixkat jute baldin maizik esan dekenak gama media batera, berez ez daukak zertan gitarra txarra izan, ez? Plan, nik uste saiatuko dituela behaieke marka bezala gitarra honak egiten, ez? Ez dizkit danak txarrak ingo. Bai, nik aukin eban akustika bat Harley Benton dela gutxi salduta. Erosin eban hemen Sotomonterako Sigma bat, pepino bat,
dana solido eta tipo Martin, eta hartu neban beste egun baten, eta esanean, Bai, azte berian salduta. Baina be, hostia, puesta a punto, bajaunotzan zubisa, eta azkenean gitarra merkien kasuan ikuste dala, aldo zuzauki 10, eta 10 horietatik, bi izango dira la hostia. Bueno, bi egongo dira ondo, eta bat izango da pepino. Bai. Baina, ordaintzen mozu pixka gehiago, igual 10 gitarra horietatik, 7 izango dira onak, eta 4 pepino. Ze Gibsonak nik beho ditut Gibsonak, hostia, pepinazo, baina beste batzuk, edo ez dakit, holan kongestionauta moduan entzuten diazenak, edo txitxalarregi, dinamika gutxi, danetik. Orduan, probau, gitarria jo, eta nik enrozi ditu gitarra probau barik. Baina bai, ez dakit. Gitarra merkia eta amplikarua, ni guztu baietz. Vale, ados. Azkeneko atalea sartu horretik gauza bat ingo jau. Ni zerbeza baten bilen etxik, así que entretenioiek pixket jendie gitarreo batekin, bale? Hostias. Ondo irutzatzak. A ver. Venga, ontsen nauk. Jo, igual kantautista, ipiniko nahi Ruper Ordorikan kantua. Nahi deken aizak. Ire aukera bat askatasun osu dugu, ontsen nauk. Fua. Hau berez kamara ez ipintzian hau izan da baik eta kuartada bastante exitoso bat. Ze hemen baitxu zaitxuzte eta entzule dan hori eta aldotzuetin nahi nire dutena. Bueno, Ruper Ordorika. Genoi figura, Ruper redaka banda bat. Bueno, aukie banda bat ditzen zala Irutruku. Eta tipo hauek, Joseba Tapia eta barruan zeuan. Eta hartzen zituzten euskal kanta tradizionalak, eta reskatau, basikamente, etxietako, zerrixetako eta kantuak tradizionalak zarrak. Eta bigarren diskuan dakek kantua ditzen dara gure umetxu. Eta arreglua gitarrana da kojonantia. Hemen nago historia klasiak emoten, Teo? Zue kantatzia, arregluak inlagatzen zaitxuet, baina da, marabila bat, Eta hori. Bueno, emondotzet pixka txapa Irutruku. Joseba Tapiakin eta Ruper Ordorika gaukinean banda, pixkat recuperazionista folk, edo hartzen zituztela kantu zarrak eta berriro rekuperau. Eta dake kantu bat oso politxa afinazio hori raro baten, That God, eta, bueno, egon nahi azte honetan pixkat ateratzen. Reumatxu doien orduen, zaldi urdenean gainean. Reumatxu doien orduen, zaldi urdenean gainean. Bosteun kaskabelurre gorrizko, zaldien idunarian. Bestean beste mile gehiago, atzeko petralerian. Eta gero superrabe azten dia danak. Abetximo. Lana sartu biajako, baina da temazo bat. Ondo zioki.
Oso medieval. Sonatzik, ez? Bai. Jo, niri asko gustat, bueno, en gustuetan komentauko dugu nundi datorren eta nora doian. Ados. Venga. Baina bai, niri asko gustatzen jataz holan melodia oso medievalak eta ilunak. Gustotan egingo txiaten lehenengo 3 galdera dituk, eta hau astero errepikatzeat, gitarrizketak astero ikustetxe zuen ontzako barkatu, baina eske beti hola itizkeat galdera hauek. Dituk 3 galdera oso erraz, baina aldi berean oso zain. Orduan, lehenengo galderaek, talde gogokoena. Talde gogokoena. Bai. Vale. The Black Crows. Bele beltzak. Dia, 80garren hamarkadako tipo batzuk. Hasi zian tipo Greta Van Fleet, baina Greta Van Fleet dan bezala Led Zeppelin, ez? Eta, bueno, gero hasi dia pixkat progresibora sartzen, ez? Black Crows hasi zian, The Faces eta Rolling Stones eta olako bandak hartzen, eta, osea, Rod Stewart klavau. Eta lehenengo diskua da, hori rock and roll, patxanga zerbezero, ondo dau, kainerua, pixkat, M-Clanen lehenengo diskuak eta bezala. Eta gero, bigarren diskotik aurrera sartzen da, ez dakit nundik elemento, bueno, Mark Ford, nire gitarrista favoritua sartzen da bandan. Eta sartzen da, osea, azten dira elemento psikodeliko, olako zabal, esplikatzeko da bastante zaila, olako etereo edo mistika batekin joten. Ez da ja roka hutza, da rock con cosas, ez paella bezala, arroz con cosas, ba. Dios, eta de ala hostia. Osea, da, 70garren hamarkadako banda bat, pasauta, 80garren hamarkadako produkzio, kainero, garrote amerikano, eta, kosmiko gitarrak dantzan, bata bestia, batera punteatzen, olako ambientiak sortzen. Impresionante. Guapo. Oso zureño, baina daka hor punto psikodeliko bat oso politxa. Vale. Pixkat gauza zabal batetik gauza konkretura juten, diska gogokoena bain. Dios. Kamaria puta. Ni nahi melomano askeroso, osea, diskotan ditut pilo bat. Eta bat, gitarrista moduan, eske, daga rollazo bat diskonek, hori, Allman Brothers at Fillmore East. Vale. Direkto bada, eta ditu momentu batzuk oso blueseruak, bluesar, bastante tradizionalak, jota grazia askokin, baina gero dare momentu batzuk de jam, osea, 24 minutuko improvisazio batzuk eta, baina, osea, una puta idea de oia, emoten daudala tostoi baina ipintzen dozu hori oian, kaskuak ipinitxa, eta itzen dabez bixe gauza batzuk, gainera dia bi gitarra solista, kaina bat emoten, acojonante. Vale. Oza, impresionante. Earki, hor geldidu de gordun. Eta, ja, zehaztzena galdetzeko, kanta favoritoa. Kanta favoritoa. Zandeanik errezak, baina zaiek dila aldi hori. Ostia, oso zaila, tio. Oso zaila. Esango zut igual, oin momentuan, aste hontan nago obsesionauta. Bai. Genesis taldia, badakizue, Peter Gabriel eta Phil Collins. Bai. Abeslari bezala, eta Phil Collins da, más pop, eta Peter Gabriel da densidad progresiva. Eta Peter Gabrielekin dake diskoa ditzen dela Trespass, usto da la bigarrena, lan portada urdin batekin, eta azkenengo kantua ditzen da The Knife. El cuchillo. Eta, ke pasada. Kantu hori da, viaje bat, nera Peter Gabriel eta Genesis hasiera hontan da super teatrala eta oso visuala moduan da pelikula bat ikustea bezala. Pasada bat. Ados, vale, guai. Guazen urrengo galderara. Dream Team bat, en plan, nahi diat esatea alineazio perfektua. En plan, Dream Team bat. Nahi baldimaek eu Dream Teamaren barne, edo nahi baldimaek Dream Team hori ikusten kanpotik. Ni piniko nahi ikusten, tio, responsabilidad handixa. Vale, oneri buruz egon nahi pentsatzen, baina largo entendido esaten dana, A ver, bateria,
ez dakit Ian Pace Deep Purple-ekua. Vale. Edo, nik uste dut ganador, Ginger Baker. Cream eta Blind Faith, tipo Vale. bat olan jaserua, jota burutik jota, un cabronazo, baina joten dau. Joder. Ba, Ginger Baker bateria. Bajista, Grateful Deadeko Phil Lesh. Buah, Walking Bass linea batzuk super extraterrestriak, tio. Nik beti danai bai ez desoat, baina batzutan dek tandi Bai. sonatzen zikelako, eta beste batzutan ez da etzik sonatzen, baina bai. Ja, hau da ja... Hartu neban, egon nintzen dela hilabeteo programak entzuten, eta zanan, ostia, lista. Bia dugu, hemen la creme de la creme. Teklauan ipiniko neban John Lord, Deep Purple. Vale. Vale, gitarrista. Gitarrista. De hecho, zaila, bi falta zaizkik. Bueno, edo bat, nahi bat dimean bat jarri aldek. Bai. Bi alban itxun aukeratu izango zian Allman Brotherseko Dickie Betts eta Duane Allman. Eta bat alban eban aukeratu izango zan Eric Clapton, baina 78 izan edo. Vale. Osa, en plan mala hostia, Marshallak a tope, Gibson eta garrote. Eta bezlari piniko neban, tiki. Begoa Rod Stewart, Rod Stewart baina gaztetan. Lako kaina agresibidade horrekin. Eta hori izango zen. Ados, perfecto. Ikusteko falta zeigen kontzertu bat. Ikusteko falta gaten kontzertu bat. Behitxu, ostegunian noian ikustera berri zen kulturgunean sortziretan norbaitek jutea nahi badin badau. The Mockers, disko berriz aurkezten, baina gitarra klase batzuk emon behar ditut, eta ezin nahi jun. Pena. Orduan The Mockers guztauko jatan ikustera jutea. Ze bestela, azte buruan egon nintzen ikusten hori Moundrak, frantses batzuk, bikote, bi anai, Hondarribin, eta izan zen, osea, lagun batekin egon nintzen berbetan, eta komentau eban, neri guztauko jatan ikustia kontzertu historiko bat, baina ez en plan Máquina del Tiempo jun iraganera eta ikusi Metallica Seattleen ez. Osea, jun kontzertu batera zapatu baten eta ikusi bolazo bat, eta esatia, Osea, hau amendikan 5 urtera, izango da, akordauko gara fijo. Eta asteburu hontan Moundragekin pasau jata hori. Ikusi nitxun ja sopelanan eta aldatu zosten bizitza. Garito txiki baten, bi anai, ez dakizen bat ampli, bateria, gong, osea, hainbeste katxarro zetako hasi zian joten. Demoledor. Egurra, ez? Eta esan eban, hau bai. Aipatu dek denboraren makina, eta hau ondo tortzitek urrengo galdera antzako, más o menos. Eta urrengo galderak nor berpiztuko uke, bere kontzertu bat ikusi, eta gero berriz zulora botatzeko. Hau folki, hau. Bert Jansch. Bert, bakatu? Bert Jansch. Jansch. Aha. Bai, abizena alemana. Tipua da... Entzuteko ez da... Segun ze disko, da entzuteko bastante zaila da, Vale. Osea, tipuan abotza da lakarra, kantatzen dau berak nahi da benian, da oso bluesy bezala, baina gitarra joteko modua. Eta zelan lotzen da bena abotzakin da, eruten egoten bazan bezala. Txaketa bat edo jertze bat iten hor arixakin. Osea, ez da gitarra, ez da zun bat eta una fluidez, Bert Jansch. Baina garito baten Edimburgon edo, 30 pertsona, eta kaput gero berriro. Gero berriz zulora. Vale? Oin galdetuko jat, ire ametxetago gitarra zein dan, eo aukeken ire ametxetago gitarrai. Bani nahi oso Les Paulerua,
Gustatzen jata, baina, bueno, ez jata gustatzen be Les Paulan iduri pixkat arkeotipo Les Paul, kainero, grabe, gustatzen jata definizioakin eta hor, lasaia. Eta, bueno, neriakin gustora nau. Baina, haukin eban 2008an, erosin eban Gibson Firebird bat. Vale. Da, Explorer bat moduan, baina, ez dakit, eguzkitxan horbaitzelako eban moduan. Holan borobiltxua. Ba, eske borobil dute zioak, ez bai. Eta hori, Bai, neri bezkata zen gustatzen, baina hartu notzan olako morboa moduan, eta probaune ban bateron bat, eta hostia. Eta hori, Sunburst, palanka vibrola, todo sesentero, acojonante. Baina, bueno, esan sartzen kotxietan, zeda kriston katxarro bat, eta saldu ineban azkenean, zezin eban eruen kontzertuetara. Baina, oin eske beti egoten nahi, gainera daka Kataluniako tipo batek, Black Crowesen kontzertu baten Bartzelonan, gainera nera aurrian zegoen tipu bat, esan otzen, oie, ¿tienes tú la Firebird que vendí? Eta, sí, algún día si la quieres vender. Berriz eukerosiko iso gala. Bai. Baina, dakatolako irudi oso romantiko bat, baina ez da sartzen kotxetan. Baina, aukitzen maneban kotxe bat, olan maletero handi batekin, Gibson Firebird. Vale. Ba, hau bat egon dotortzete urrengo galderie lotzeko, eta urrengo galderi edek, bueno, hau beti galdetzea, la resistencia ikusi aldekin joiz. Bai. Ba, akik la resistencia bat galdera zea mitiku zein dien, ez? Bai, zema diru... Horiek, eta... Osa, gidoian dakan galdera bakarra, ze bronkano da un satelite. Horiek, ba, nik eben nite jatena dek galdera berdina baino, nik nahi diatena jakindek zenbat gitarra dauzkeken gaur egun, eta zenbat ordaindu deken gitarra bietako bakoitza. Hemen kamaria, bestela... Egongo zari ordenagailuan ikusten eta bitxartian Instagramen edo multitasking, sartu Instagramen eta beiratu argazkisak. Ba, bale, nere numero 1 da... Ostia, pixua. Les Paul, Gibsonen Les Paul bat, 2005 uste dala. Erosin notzan, irungo heavy bateri, ez dakit ezautuko zuen, Morge taldia. Ez dira ezautzen. Nik bez, tipuak sekan perfilan Morge eta zanan, oie, tu tokas en tal banda? Eta, tipuan lokalera jun eta sekan Dean, ML, gitarra heavy matxakoiak, ampli bat de Dimebag Darrell, kriston txitxarrakin, eta sekan hor Les Paul bat, eta ikusi neban 18 urte bete berrita, hostia. Niretako. Eta, txoina, niretako berriro bueltan. Ez dakiz gaitxik hartu duten, zezin dozu ikusien. Ez diago ez zer ikusten hazik, aipatzikin nahi guek. Ba, hori, gitarron. Zenbat pagoan? 1500. Eta oin presioak, eske, oin, bueno, generalian gitarra dana dere oso garesti oin. Danak, bigarren eskukuak. Baina Gibsonena da, hostia, burrada, Ja, eske, normalin, hau aipau izen diat beste batzukin, eta irutzitek gaur egun Gibson bat erosi, Gibson Les Paul estudio standard custom bat erosiko un pertsona batek, ez dik berrixe erosiko. Ze todo diosek esateik gaur egungo Gibsonak ez dauke bela oindala 20 urte o 15 urte zeukeben kalidade berdine. Horrek jendik segunda manon erosi nahi dik, eta asko rebalorizau dituen gitarra batzu dituk. Bai. Bueno, ni behorre egoten nahi asko aloro, aber ze hoste ditzen daben Gibsonek, ze... Neri Les Paula gustatzen jata asko dakan rollua gaitxik eta, ze azkenian nik klasikoa nahi. Osea, nik aldot hartu ESP bat, edo Schecter bat, edo, jo que se. Holan zazpi sokako movida, eta de puta madre pasau. Baina ez tekin dia. Baina... Holako gitarra klasiko hauek emotetzuen burruka eta soinu espezial hori. Eta ni bego nintzen, Les Paula behiratzen, igual ez Gibson. Gibson, Tokai, Greco, Edwards, danetik. Eta, bueno, justo topaune ban hau, presio nian, eta venga. Baina, gaur egun Gibsonen kompetizioa hundixena da Gibson, baina dela 20 urtekoak. Exactamente. Eta, hainbeste demanda da azkenean, presioa dauzela, la hostia.
Bueno, hau ebei, ni 1500an erosin eban, eta, bueno, matxakauta dago, atzetik dana, pinturia kaskauta, eta besuakin rozata. Nere ustez horrek balore extra bat emate ziok. Claro. Tal cual, en plan, Ez. nik gauza aukeat, hecho mierda, en plan, etxegat ikusteken hemen nola... Bai. Pista bat, hecho rock and roll. mierda, tío, baino, eske Rock and roll. nik eintzo bat, esan nahiat. Claro. Nere gitarriek da azkeneoz... 6 urtin, ise egunero jodea, eta orduan atxio ez da. Bai. Hori da, fraka batzuk ipintzen bozu 10 urtetan, tak. Exactamente. Rollito, Rory Gallagher ikusi zu, hor gitarra zahar horrekin, baina Rorin gitarria, hori. 1500. Gero, dakadan beste elektrikua, hori Squire Frankenstein. Hau pena bat, zeipini dutzat pegatina bat tipo indio, psikodeli, frikada askeroso bat. Oso setentero, ez? Baita. Oso. Eta, da, Squire Affinity baten mastilla, Squire Affinity bat ezen balio da, 150 euro. Igual pixka gaixo, mira, isa 200 igual. Gitarra erdixa danez konta hau egun. Vale, egun, kei? Squire Classic Vibe, 200 350, aprox. Eta rollazo. Eta gainera Affinity, etxean asko kaukiko zuen Squire Affinity zen mundu guztia ezten da gitarra honekin. Baina mastilla da hori Arce, eta gainera en plan friki nahi bezue jakin Richie Blackmore Deep Purple. Bai. Berak erabiltzen zitsun mastillak Arce, pala undixakin, Squire moduan, eta Fender asko katzian aukitzen dabe holan beste egurrezko linea ba bezala, ez? Bai. Egurrezko listoi bat, ze hor sartzen dutze alma ajustatzen, hori da. Richie Blackmorenak seken aurretikan montauta, diapasoian aldetik, eta gero gainean Arceko beste pieza bat. Osea, atzetikan ez daka egurrezko piezatxua. Eta Squire Affinity da kopia exacta. Osea, aldo zu erosi 150 euro gaitxik. 70, ez dakit, Richie Blackmoren rediseño bat, basikamente. Hostia, guai. Eta, bueno, gero dakate akustika nere maite hau, da Sigma, eta Sigma da Martinen Epiphone, digamos, bueno, izan zan. Vale. Eta oindala urte batzuk jasi zen independiente. Eta hau da Martinen, Martinen markan barruan, Sigma kateratako Martin D28 kopia bat, eta dana madera solida eta pepinazo. Eta gero ipini dutzen pastilla bat, eta guztira 1050 izango dira. Pastilla 150, gehi gitarria 900. Erki. Joder. Ados. Bai. Eta, bueno, amplixa be kontuz, Ja, bueno, amplixek normali ez ditxea galdetzen. Gitarrekin gehatzen hau, baina, bueno, nahi baldimak ez aizak ze ampli dauek, Nik kontauko ze, ostia. Ez que rock sarrian, kaitzekin be amplixei buruz egon, sinaten berro, eta oso interesantea izan zen, Arek tipo, gaina produktorian ikuspunto hori bedala, ostia. Bai. Baina amplixan eta... Ez dakit, segun ez estilotan amplixan eta gitarran artean dagoen harreman simbiotiko hori da, pasada. Bai, azkein amplixein garrantzi asko zaue hori arkizio, ez? Claro. Bueno, Marshall 50 batio. Etxeko pareteko pintura kentzako modua. Volumenakin, baina, bueno, pepinazo. Earra. Vale, azkeneo bi galdera gartzen ziztek, ja, amabixeko gehi gutxi ditu, normalin haudek pixkendere limiti, Kamara bari gainera, kriston pazientzia, gure entzule maiteek. Lasai, bai, baina, jendie, nik ustea jendie goitute daula aitzea, baina nik ustea batzuk, azkenin pixket formatueke baimentzei gori, ez azkenin bideo podcast badek, en plan, bideue, igual, egongo jende bat bideue importantzi xemate xona, baina nik uste badaola bat beste jende bat entzunit euna, kotxin, eo danako lekun, eta azkenin ahotsakin ez diago arrazoi geuki, así que nik uste ez dala problema egongo. Orduan, azken bigarren galdera hau, nahi ditxeat jakin, bost gitarrista internazionalki gustatzen zaizkikenak edo ire top posta esango hau, eta beste bost Euskal Herri mailan gustatzen zaizkikenak edo azpimarratuko dituanak.
Vale, kolumpiada máxima, Ze... nik topau ditut gitarrista batzuk aldatu doztenak nire joteko modua pilo bat, baina dianak bastante, adibidez, lelengua, amerikanua, Marcus King. Hau nik uste zuri be gustatuko batzula, da blues rock, baina jazz eta esre da tope, gainerua. Marcus King. Apuntatzea. Gero, Mark Ford gustatze gata asko, Black Croweseko gitarrista, mas klasiko, daga, gusto bat. Bi, hirugarrena, sueko bat, Siena Ruten ibili izana, Matias Gustafsson. Eta tipua daka gusto bat, tio. Justo, gainera Siena Rutek formazioa asko aldatzen dabe, isa disko bakoitzero. Vale. Eta hau sartu zen, eta zizian egiten olako Deep Purple, baina toke jasero lan free apurtxo batekin. Vale. Eta daka gusto bat honek tipua joten, akojonante. Mate Gustafsson. Eta oin joten dau Heavy Feather, deitzen den banda baten. Luma pisutxua. Hiru banda, hiru gitarrista. Laugarrena, tiki. Bertians. Lengo kantatu dut. Ipatu dekena bai. Zuek investigau pizkate Jimmy Page, Black Mountain Side, da plagiazo. Plagiazo. Eta entzuten duzu Bertiansen diskografia, eta badau besteren Led Zeppelinek txak, ostuta, eta tipua joten dugu, super extraterrestre. Hori laugarrena, eta bosgarrena... nik uste jungo naizela. Últimamente nago entzuten asko Steve Howe, Yeseko Steve Howe. Vale. Eta, muy denso, Hau izango da mención especial. Steve Howe dalako, hori bai dala extraterrestre, virtuoso, gaina joten dau danetik, tio. Emotetzazu horreik lavadora bat eta te hace sonar que te cagas. Mira, nere bosgarrena izango da Jimi Hendrix. Vale. Esan biot, da mitiko topikazo, baina... De hecho, perpiste asunto enten pentsatzen ean Jimi Hendrix esango bala, baina ateaiz beste. Hendrixek dakana da... Eta hau da pixkat polemiko, Vale. Jimi Hendrix ditzu kontzertuak edo dala magia pura, ez dakizula zelan esplikau tipo horrek zelan aldaben jo holan. Egiten ditzu gauza batzuk totalmente estralurtarrak eta en la cuerda floja, baina beti, amaieran zutinik. Baina badare beste kontzertu batzuk, ikusten dituzula bestiak, zelan da, Mitch Mitchell eta bajistia, eta esatetzezu, pobres. Koñazo izan biadan Jimi Hendrixen bolo baten egotia horratzian, el tío yéndote por los cerros. Es que dare kontzertu batzuk Jimi Hendrixen adiala infumables. Tipua fumauta bangoan minimo, eta igual horregatik. Bai. Kimikan ekilibrio hori juningo jakon, eta... Baina ondo urte, kontzertu honetak, hori dago Spotifyen Live at Berkeley, uste ditzen dela bat, eta... Acojonante. Eta YouTubeen ikusi leiken direkto ofizial oso bakarra, dala, ez dakidan Dinamarkan edo Kopenhagen uste dala bolo bat, edo Eskandinavian, una puta mierda. Tipua dao, haizin afinau gitarriak, ikusten jako ez daola eroso joten. Jendiari aurpegisak ipintzen, bromak egiten, eta beste bisak dare, en plan, amaitzen da nau, kobratzen dugu, eta goi esen etxera. Etxea ez. Bai. Hori, Jimi Hendrix nik maitxe dut, eta, eske, iruditzen jata dela naturan, ez dakit, una fuerza de la naturaleza, baina batzutan, tipuak emote, no despega. Eta Euskal Herri mailan beste post? Euskal Herri mailan bost. A ver. Lehenengua mención especial, hau, es que me encanta. Ez dakit Mutrikuko lau mono ezagutzen dozuz? Ez. Gitarristia da Joni Turrino, lehengo 100 kilo bandako gitarrista. 100 kilo sonatzezik. Eta da heavy con J y B. Kriston graziosua letra dia, acojonantiak, kachondeo puro, eta tipuak joten dau, da veterano bat, ditxu, ez da, 50 bat plus urte, eta tipuak joten dau,
Hostia, es red máximo, Vale. Osea, holan exponente gitarra, erdiz red, rock metal klasiko, Jon Iturrino, top. Gero... hostia, badaka bere diskoren bat, Joseba Irazoki, osea, Irazoki, makinon. Joseba Irazoki da nere Euskal Pertian ziruditzen jata. Osea, tipo horrekiten dago gitarrakin, Nahi duna, bai. Bai. Beti da hor, Oso abila. limite hortan, ez? Osea, urtengo jako edo ez, edo hori beti dago lako inkomodidadian limite hortan, baina beti tak, zertatzen dago, tak, badakit nundikan eruan. Badaka hor toke bat, me encanta. Daka holak tensio bat joterakoan eta... vale, noia bi. Joseba Irazoki... Noia, hemen estanterixan behira berra euskal taldiak. Bueno, ez dela ja aurreratu moia. Hostias, ez, Lier, gainera intzetzazun kriston entrevistia, tio. Iñaki, Iñigo. Iñigo, etxarri. Iñigo, buah. Ke makina, tio. Makinon. Ikusin neban lehenengo aldixan Ibarren karpa baten junintzamo Lier. Ez dakiz entzu dian banoia ikustera. Volta unintzan etxera. Buah, es que ese grupazo, Buah. Eta Speitxin be, kobrakin ikusi nitxun, eta geratu nintzen, osea, Lier... Bai. Wow. Daka gainera tipua gusto bat, soinu bat. Gainera tipua berbetan, hori, muy produktor, ez? Bai. Hori eta ez dakixala asko, baina badaki zelan atera biadaben soinua. Osea, bere erramintzak topatzen ditu. Horiek. Eta gustazo. Bai. Gustazo. Bale, noia, iru, beste bi, berriro, destanterixa begira. Esan diat, estanterire ez, ara atzea behitzeko, gure hori azkenerako, Aitor Goro, bai, betxo. Laugarrena esango dut, eta hau Sotomonteko inguruetan, bueno, de hecho, Sotomonten fitxaje bat izan zen, hasiera baten. Gonzalo Portugal. Vale, ez diat inoiz. Oen dabil joten Noah and the Hell Drinkersekin. Eta lehen joten eban Last Fair Deal, eta tipua da Euskal Rory Gallagher, osea, acojonante. Gustatzen jakonari tipo Rory eta Stratocasterrak eta tipua joten dau, super ondo. Eta kantatzen dau, idazten dau, brutal. Eta bueno, bosgarrena, The One and Only, Aitor Gorosabel. Aitor Gorosabel... Buah. Ez que ni ibartxa... Bai. Oina aukiko du momento zutagar, oina tope. Bueno, nik nire aman aldetik aitxitxa, da bere anaixa da Xabi Bastidan aitxa. Orduan, vinkulo familiar. Eta, bueno, anekdota moduan, 12 urtekin edo junginan euren lokalera, eta ni hor metalzonea motxilan sartuta, eta han Xabik esan zuzena, ez, hori laga, entxufa hemen, eta Marshall, ez dakit, JDVM edo 2 pantallas, eta ni 12 urteko mutil xajilloa gitarriakin, jotak joten a tope. Ze guapo, tío. Hori izan zan, esperientzia bat. Ze envidia, tío. Izan zan, la hostia. Ikusi zutagarren ensaio bat, eta nera, kaina bat, tío. Kordatzen gainera, Aitor mikrofono bari kantatzen, entzuten jakon de puta madre kanpotik. Eta Galderrek, ez dakit 6 edo 7 baketa apurtu zituen ensaioan, Osea, tipuek ensaiatzen, bueno, oindala 10 urte hau, oin ez dakit zelan izango dan. Baina ensaiatzen eben 110%. Gero ikusten duzu soin, ikusten duzu zuzenian, eta, testosterona, pose eta dantzak eta, adintxo badakau, baina, eske, se les permite. Eske zelan joten da. Oso nahi, eske oso. Da gaina, azkeneko diskue, tio, lehenengo kantua, alarma kantue beha, eta esate egin plan, zer deikau, en plan, zer guapo, zer solazo, zer tanga, tio. Pena badek, saiatu nago alde batetik eta bestetik, Aitor eta baita Xabire elkarrezketatzen, eta, momentuz ja pare bat aldiz largak eman zizkiatek, eta ustea ja geldituko naukela, en plan, ja neuke onartu berdeak,
Emlan, pertsona batzuk nahi dutela hemen elkarrezketatuak izan, eta beste batzuk ez. Eta Bai. mine ematezik, baino hori ulertu berraziok, eta pena bai. Ja. Baino nik uste elkarrezketa oso ona egoritxo gala. Bai. Baina, claro, igual izango ban friki egia, eta hori de, nalaek. Bai. Bueno, bestela, hau da, tipo top secret. Eta gabako ordu hauetan entzuten darenak nahi bozue kontaktuan ipini nerekin, ze pendriven baten, dakat, ez dakit, YouTubeen ikusiko zen duen Aitor Gorosabelen klinik bat. Bai, ez tekela. Dala, 13 urte igota. Ez tek oso klinik, baina bai, ikusitan atxio. Hori da lehenengo zatixa. Hau da, teoria konspiratorio akojonante bat. Klinik hori da, ez dakit, ustot 4 orduko klinik bat, 2 edo 3 zatitan banatuta, Aha. eta bigarren hori lehengua da tipo introduzion. Eta gero azten jatzu kontatzen, osea, teknika aldetik eta influentziak, ez dakit, zu jakin nahiko zendun dana, dago. Orduan... Pasako ya nire emaili orduan, hori. Bai. Azte hont, ipini behan nahi, nunbaitzen badakat pendrive gordeta, baina, da joyita. Ostia, hori guztu hartuko nik, Bai. Eta gero gehitzeko Aitor Gorosabel dala el puto amo, osea, ja badakigu, baina... Bai, badakigu. Aurreko diskua zan, maitasunari pasioa, ez? Bai. Da, bueno, tiene sus más y sus menos, bere Bueno, maitale eta flojo. haterrak, Bai. baina daka kantua disko hortan. Gero zuzenian teatruetatik egin zeben gira hortan grabauta dago gainera. Zuzenekoan ikustot impresionante hau dala, Saiatuko nahu asmatzen zein esan berdeken. Bota. Bowick denborari. Bowick denborari. Temazo, Bowick denborari. Buah, gainera, eske diskuan, gitarra solo bat, teklauan solo hori tipo de Doors, letra acojonante, superkosmiko, baina zuzenekuan antzoki izan ikusten dozu bideoa, hori, muy akomeditos, gitarria joten eta hartzen dau teklaua, eta amaitzen dau punteua, eta de repente, teklauetik pasatzen da gitarrara, eta solazo de teklau, solazo de gitarra. Baina maestro. Eta instrumento batetik bestera pasatzen, segundo baten, eta... Da, eske makina. Eske txio besti. Bai. Boa, denborari. Fanboy momentu hau bukauko jau, eta azken galdera izengok, oinarte pixkat ire guztuk haitzen egon batzuk, orduan oina azken galdera bezala nahi diatenanek, ire antigustuk ezagutu nahi diat, ire amorru ikusi nahi diat, esatie, niko inbertan emango aldimanan aukerie, mundu mailan talde edo artista bat, eta bere diskografio zue desagerrazteko, zein aukerako guan. Boa, betxu, pixka bustingo nahi. Busti. Eta jungo nahi kolektibo oso baten, mugimendu oso baten aurka. Ez aiz lehengu, Vale, oin nago tipo friki historialari folki atope, eta beste herrialde batzutan bai daola mugimendu bat, bertako musika tradizionala edo betiko musikarixak rekuperau eta buelta bat emoteko, ez? Vale. Eta izan leik. Eta Euskal Herrixan, Ramon Martirikorenakin ez dakit zeinekin da benoen dela gutxi kantu bat. Eta gainera pertsona honek esan da proiektu hau hastian berak nahi eban azala joera internazionalak euskaldun publiko bati saltzia, precisamente, motibo komerzial batekin, eruatia, ez dakit. Eta iruditzen jata dala kasu askotan oso superficiala dan revival bat, ez? Osea, bale, ze politxa den euskal folklorea guazen hartzera Ramon Martirikorena eta sampleatzera kantu honetan, baina ez dakit. Gero musikan bertan ez dut ikusten genero edo joera oneri itzen dotzan nik influentziarik edo elemento musikalik berez ez da hola hartuta. Osea, zu ezara murgildu hontan zure analisi edo
zure bilketa hau eta gero zurera eruan. Hartu dozu elemento bat, Ramon Martirikorena, edo ez dakit, beste bat izan, leike. Eta sartu dozu zure kantuan sample bezala, eta niri hori geratzen jata, politxa da Martirikorenari omenaldi bat itia, baina... Gero topatzen dozu Euskal Folka Spotifyen eta urteten jatzu, zetak, untza... Osea, ondo dao, badaka bere tokixa, baina Euskal Folka ez da hori. Euskal Folka oso aberatxara da, eta dago enterrauta horren guztixan azpixan. Eta, hain nire neura folki hontan, momentu hontan ezabatuko neban, edo behintzat tipo haueri hartuko notzen, eta esan, behitxu, hau da oso ondo, baina egin etxeko lana. Etxeko lana nunca mejor dicho, ez? Eixu ez etxeko lanak. Ados. Hemen utziko jau. Alare, bukatu aurretik, eta, hemendik mila esker gonbidapen onartzeagatik eta nerekin izketan egoteagatik. Baina hori, bukatu aurretik nahi diat ik zehoz jotzie. Jo gitarrikin nahi dekena, eta nik gainetik zerbait improvisatuko jat, eta honekin itxiko jau. Ados? Ostra, bale. Jo, azuri eskerrak, gozada bat. Plazer bat. Ez dakit egongo diazen ikusten, baina mandi eta egoitz eta gitarrizketako veterano daneri. Bazio jende pixkat. Agur bat. Eta, YouTubeen imaginatzeiat norbaitek ikusiko gula, así que, eskerrik asko danoi. Jo, eskerrik asko, pazientzia bat aukidozu, Arazo, eske ni digitalakien aukitzen ditu nire tonteba, baina nahi pertsona bastante analogiko. Analogiko bat. Por cierto, Nara Rezekin utziko zaituz ez, aspaldiko partez, etziok ez dela hola beste inor euskeraz da jaunik. Nara Reze GTA-an ibilioidek roleplayan, eta oso abeslari honaek, eta gitarra jotzei baitare, así que, esan kaixo nire partez behi. Emaiok, Xavier. Vale. Joko zute Allman Brothersen In Memory of Elizabeth Reed. Bota. A ber, entzuten dan, Etxoin, Nire... Itxo. Nire berrikasi bihot, ze gainera gitarria dakat erdi desafinauta, eta... Ayo, Lanoi! Ayo!